Aurrekoan baratzak nola moldatu gure balkoietan erakutsi zigun Aitziber Otegik. Eta gaurkoan sukaldera etorriko da kozinatzera eta baratzen gaian sakontzera. Aitziber nekazaritza ekologikoko teknikaria da eta Azpeitiko Kimu Bat taldean egiten du lan. Kimu Batekoek alde batetik lorezaintzan dihardute. Bestalde paisajismo proiektuak lantzen dituzte. Bi horiek izango dira hain zuzen ere gaurko programaren ildo nagusiak. Sukaldaritza ahaztu gabe, noski. Arraina prestatuko dugu. Itsasoiarra tenpuran tipula karamelatu saltzarekin. Eguneko bi erreportajeek Bergararaino eramango gaituzte. Lehendabizikoan Tartufo jatetxea bisitatuko dugu. Bertako sukaldariak Ander Izagirrek erromes maskorbeteak egingo dizkigu. Bigarren geldiunea Ziarreta baserrian egingo dugu. Inigo Gabilondok barazki ekologikoak hasi eta kontsumo taldeetan eta denda txikietan saltzen ditu. Kardua eta beste barazki batzuk hartu eta herrian duten dendara eramango ditu. Erein Daian izeneko dendara. Erein Daian, Aitziberrek eta biok berriz, Eroan Daian egingo dugu platerra saioa amaitzea. Kaixo lagunok, eguerdion, hemen txegaude, Aitziber eta biok, ezagutzen dezu, erreportai bat intzun gurekin, balkoiak eta nola txukun jarrita barazki gatea, gaur beste gauza gehiago erakutuko iguzu, ez da? Bueno, saiatuko geha, bintzat. Seguru, bai ez. Pia bat ikasiko dugu, baratzen inguruan, paisajismo inguruan, eta elkarri ingo dugu, itxas, oilarra, adi lagunak. Bueno, lagunak eta Aitziber, garatuko izun dundik noa ibiliko gehan, bale? Bueno, oinarria izangoa, itxasoiarra, nola ez. Baina, ingo dugu berezidia, ingo dugu garbitu, lomitoketatea, irinetatik pasa, eta tempura baten ingo. Tempura haure, berezia izangoa, ingo dugu irina, harto irina, legamia, kurri pixkat, eta azafraia. Botako dio zerbeza pixkat, ura pixka berba bai botako dugu, eta utziko dugu hortxezat pixka fermentatu inbiar du. Legamiak eta bere lanak inbiar ditue, lehendabizi arraia pasa baino lehen nuo. Bale, hori izangoa oinarria. Baina hau aberasteko, ingo ditugu 3 gauzatxo. Bat, kardua ingo dugu, aurrena egozi, gero baratzu eta urdai azpikokin salteatu, eta hori jarriko dugu platera azpilan. Gainean miarraiak, gero ingo dugu saltxatxo bat, tipula, gurina, eta esne gainakin, gainetik jarriko jogue bai, eta amaitzeko ingo deu maionesa berde bat horrela, perezilakin, limoiakin, arrautza, olio eta gatzakin, bale? Bale, ondo. Bueno, baratzak eta bakitxukun jartitura, sukalden zemuz moldatzezea. Bueno, pintxe lanetan ondo. Pintxe lanetan ondo? Bai. Oso ondo eramango behar. Bueno, pare bat gauza, behitu. Kardo hau, ikustezu pixkat, daola oksidatua. Da, ja, salak. Kenduta dazkalako, fibrak, eta horregatik pixka gehi oksidatzea. Baina, bueno, zuk hasi pusketak iten, segula garbitu zukarden bat? Ez. Baitu oso erresa da, Baitu, hartuko elabanatxo bat hemen. Eta inbiar deuna, ja berez fibra potoloena kenduta dazka. Laukitan inbiar deu egosteko. Orduan, nik usten dut honeaino, nahiko izango zala, hemen, erditikan ingo deu, eta betire fibra batzuk gehiago topatu alditugu. Orduan, erditik mosten deunean, baina baitu, ia ez daka, kenduta daka. Zake lan okerrenak inda dazkazu. Bai, berezitea bukaeraino jungabe, eta gero horrelain, eta pixka soberan dakan hauek, kendu. Bai, azen lanpenka. Hoi da, berdin. Hola, laukitan ingo deu, eta egosten jarriko ditu, bale? Eta ni aldi berian jungo naiz, tempurana prestatzen, fermentatzen juteko, eta tipulak ere bai, sartagian jarriko ditugu. Bueno, eta aldi berian itzin inbiar dugu, bale? Bai. Kontatu iguzu, Kimu Bat, nola sortu zan, eta zenba gauza ditu zuen? Bueno, Kimu Bat, orain dela 30 urte inguru sortu zan, lorezaintza enpresa bada, eta, bueno, pixkat naturakin lotutako gauza mordua egiten ditugu lorezainak,
paisajistak ere bagea, orduan, etxean lorategi bat edo baduzu bat diseinu egiten dizu, lorategia egin, zaindu, eta gero, beste arlo batzuk ere ikutze ditugu, nik baratzan arloa eramaten dut. Baita ere jolas parkeak diseinatzen ditugu. Jangarriak? Ez, horiek ez dira jangarriak, baina jolasteko oso politak naturarekin lotutakoak eta horrela. Jolastuta ikasteko, ez da? Bai, hori da. Ze ona. Eta gero baita ere, daukagu arazketa sistema bat, landaren bidez egiten duna. Eta, horiek oso ondo datoz, urruti dauden lekuetan, bertako urak eta komunetako, eta urak eta arazteko. Ze ona, zenba gauza, eta gaur egun, ni pentsatzen dut 30 urtean, historia hauek bai asko aldatuko ziala, ez da? Ni pentsatzen lehenu izango zala, zuaitzak imatu, belarrak moztu, eta gaur egun moldatu inbiar da, era berrita. Eta, hasiko gea pixkat aurrekoan ikutu denun gaiai buruz, balkoietan eta egiten dituzuen baratza horiek, adibidez gaur egun, gaur sasoi honetan, ze gauza landatuko genitun udaberrin zehoz eukitzeko edo udaran eukitzeko? Hain, justu garaik zailenetakoa da baratzentzako, gauza gutxiena edo dena hotz asko daudelako. Baina, hain dikan, hilarrak, babak, baratxuri freskoak, oso goxuak atetzen diela, ere inalko genituzke. Eta tipulina jarri halko genuke. Eta adibidez, gauza hori guztitatikan, zein dia gauzak adibidez etxeko balkoita ondo adaptatzen dianak, edo bada zerbait esaten zuna, hau, ez dugu ondo hainbeste lortu, baina aldiz beste hau, baratzan bezain ondo ateatzea. Bai, kontutan eduki behar dugu etxeko balkoian mazetetan edukitzen dugula, edo mazeta handi edo maietan. Horrezka bere gauza honak eta txarrak, ez da? Bai, volumena, txikila da lur volumena, eta orduan landariak ezin dute hain errezazi. Orduan, volumena handiko landariak normalen arazo gehiago ukitzen dituzte. Adibidez nik azalorak eta horrelakoak ez nituke jarriko, ze ez dialako ateatzen behar dezu volumen deixente, baina leku asko kentzen dizu azalora bat emateko. Eta interesatzen zaiguna da, leku gutxian, produkzio gehiago emango duna. Eta hor du nik uste, ikusi izan de gaina, igual tomatek aproposak dira, ez dakit horrek azten dira, leku pixat ematen due, edo ez dakit, esan desun bezala, ez dakit, baratzuri freskuak, no? Leku gutxin asko aldeu jarri, ez da? Hoi da. Gindillak, oso ondo atetzen dira. Baina tomatekin askotan gertatzen dena da... Langostinuak, ez da? Ibarrako langostinuak. Baina tomatekin askotan gertatzen dena da, behar dugu mazeta desente handi bat, 50 litro ingurukoa, eta jendeak pentsatzen du, hor, 3 tomate jartzea, eta ez, bat jarri behar da, bat hori ondo hasi dadila, bestela ez dia... Bestela ez duaka jateko nahiko eukiko, ez da? Ez, eta azkenean ez digu ondo emango. Eta adibidez, oso aproposa izango zen, adibidez, aromatikoak, perrexiliak, ez da? O hierba luisa, olako gauza jartzeko ere, aproposa da etxeko balkoiak, ez da? Hierba luisa da justu haundintxonetakoa, aromatiketan. Baina, adibidez... Ez que asko gustatzen zaitu horret izan dut, baina bere zitriko hori da kantokia, usaia oso goxua da. Baina, adibidez, perexilatoiek gaina askotan komodogo da balkoian eukitzia. Beti fresko eukitzea, ez da? Bestela etzea jungo baratzea bi short hartzea, eta orduan, horrek laguntzen. Eta adibidez, hor, jateko garaian, emateko garaian, badakire baizuk ekologiko niten dezula gana, ez dakit kudeak eta horiteko, balkoian zaila ego izate da, mazetetan, baratzan erresago dan, igual, hasta baratzan igual bitxituak eta erresago sortzen dira, ez dakit. Ez, intsektuak eta plagak eta izurrik eta gehiago sortzen dira normalian balkoian. Pentsatu behar dugu, ekologikoare hortik dikoa, zenbat eta naturatik gertu egon, errezago izango da, gaixotasun gutxigo edukitzia. Azkenian, balkoian dauzkagunean, pentsatu behar dugu, ingurune artifizialago batean daudela, Tordun, gaitzak eta errezago sortzen dira. Baina, ez pentsa horregatik... Ezin dala. Ez, eta gaitz gutxi sortzen dira eta errez kontrolatzen dira. Eta adidez kontrolatzeko horri izatea,
zatea, oso txuri, pulgon txuri jateatzeana, edo ez dakit, eta hori... Kotxinillak eta... Hori danak kudeatzeko, adibidez, menjunje ekologikoak iteko, eta hori ere bai erakustitu zu egiten? Da, igutenetik erakusten ditugu menjunjek egiten, daude baita produktuak erosi daitezkenak, askotan ez daukagu denbora horren beste menjunje egiteko, eta, lekua ere behar da. Eta ez triskantzaz ez dakizet, edo bertan bera ustezu, ez eroste batik antza, Eta, kontuan hartu behar da zerbait da zerbait, hor laguntzezu zuke bai, ez da? Bai. Menjunjeak batzutan gaina, adibidez, baratxureiakin egiten da menjunje bat, eta... Ospinakin ere bai nik entzun izan dut, ez da? Bai, ospina erabiltzen da, zorrientzako, pulgoientzako. Eta adibidez, komposta, komposta. Hoize askiteko adibidez etxene bai, egokio dare bai baratze baten, etxene bai usai txarraketateko zeskigu balko jan, edo kudeak eta hona inbiar da, ez da? Bai baratzean eta bai bestian kudeak eta hona egiten badezu ez dauka usainik. Gertatzen dana, normalian etxian egiten bada, lurra behar dunez ondo hobeto funtzionatzeko, normalean egiten da xixarekin. Lombrikompostaje edo deitzen da, eta dia bandeja batzuk bezala, bata bestean gainean jarrita, zu janaria botatzen zuaz, eta xixare juten dia janaria jateko dagoen lekura, balda horreta. Balda horrekin bukatzen dunean, zu goiko baldan, botatzen zuaz. Organiko gehiago botatzen aztezea? Hoi da. Eta orduan, adibidez, gaur hemen geneukan organiko hauek. Zer bai, zerrez, dana bota bihar da, batzuk, ez dugu botako, adibidez, organikoa da txirlan oskola, baina ez da konbenigarria etxeko komposan botatzia, edo bai? Ez que desberdin, etxeko komposta pixkat, lehen esan bezala, zizarekin eta egiten badugu, pixkat zailagoa da, edo... Txitxareko eskolak ez ditu jaten, adibidez, ez, delikatuguak dira. Baina adibidez, kompost, baldin badaukagu lorategi bat, edola, iaia edo zer gauza bota daiteke organikoa dena. Organikoa da, izakin bizidun batetik datorren edo zer gauza. Landarea edo animalia. Oda, gure azkazalak ere, botalko genituzke. Noski kontutan eduki beharko dugu, azkazala margotuta ez edukitzea. Eta pinturakin ez edukitzea. Edo hiliare, berdin. Baina gainentzian, noski oskola gertatzen dena da, gero hilabete bagoien prozesuaren ondoren, oskolak berriro ateratzen dira, ez dira. Baina, pentsatu behar dugu... Gaizki ez dio ingo. Ez, hori kaltzioa da, eta beste mineraloa da, orduan. Eta adibidez, badakit, azal hauetatik, kanpoko azal hau ere botako genduen, adibidez, dana, ez da? Bai, arazoi gabe. Edo zer... Duda badakaten ere bai, batzutan, etxen ibiltzen geha igual, sukaldeko papelakin esaten deuna, eta batzutan igual, gehiegi erabiltzen dugu sukaldeko papela, eta igual dakau imaginatu, 50% kompost ona organikua, eta beste 50% papelak erabiltu gula asko. Ez da komenirez igual papel gehiegi ukitzia bertan, edo bai, edo... Bueno, a ber, normalian, hemen ez dakit asko sortzen duzu, etxe normal batian, papel, ez da inbeste sortzen. Baina ez da inbeste. Orduan ez da inungo arazoik, trapua gehiago erabili, trapua gehiago erabili, ez daneako papela erabili, ez da? Baina ez da inungo arazoik. Nik askotan gaina egiten detena da, zartari erabilita gero, zartariko olioak entzeko, paper hori erabili, eta hori kompostera bota. Azkenian olioa ere organikoa da, eta orduan ez du... Ez da kakuidoik. Ez, eta gainera pentsatu behar dugu, komposta egitea ze importantia dan, azkenean pentsatu behar dugu, materia organiko guzti hori ez badugu kompostatzen, zaborreta dijoa, eta horrekin arazo badaukagu orduan, oso garrantzitsua dela, alba dugu, hori egitea. Bai, zagainak gio, kompost hori oso aberazgarria da gure landarentzako, ez da? Noski, gu pentsatu behar dugu, basuan eta gertatzen dena dela, bertan dauden zuaitzen ostuak erortzen dira, animalik bertan hiltzen dira, eta guztioi deskomposatzen denean, hori komposta da. Eta denborakin, bertan dauden zuaitzoiek jaten dutena hori da. Eta gero nik bate kontatu zin da, ez dakitek itagoan, nik ez naiz gatzen komposta ibeira hor zehazki segertatzean, baina nahi esan die kompostak dala, txitxarek iten duela organiko guztia jan, eta beraien kakak diala komposta, hori ala da. Dana jaten due, dana da behaien kakak izango batzen bezala. Dana ez da beraien, ez daude txitxare bakarrik, intsektu eta txitxarek eta mordu daude, bakterio, kontxok,
eta azkenean egiten dana da, animali guzti horiek, animali eta onjok, eta egiten dutena da, deskomposatze dute hor dagoen kompostori pixkanaka. Vale. Eta orduan... Bai, porque batzutan emate igual ustel duten dala ostoa, eta ustel onjoekin, ongoekin, eta ja sortzen dala hori, ezta? Ez da dana txitxare Ez die txitxarek. Txitxarek azaltzen dira kompostaren prozesuaren parte batian, ez parte guztien. Ados. Bueno, hau esegarriko ditugu martxan hemen, oso ondo guaz, Itziber? Tipula martxan, kardoke bai, egosten da jarraituko dugu. Baitu, hemen txeak hau ja tipula, baitu, kolore hartzen, pixkatean berdu, beste 15-20 minutu utziko dugu. Eta gehiago, denbora gehiago ukiko gain nun, gehiago, orduan pixkat, emango jote pixkat, kolore hartzen juteko. Itziber, lagunduko jazu beste gauzatxu batekin, bale? Nola zuia kardokin hasi zean, kardontzako batzuia zuritu berritugu, bale? Ni ustet, bi hiru alekin nahiko izango deula, bale? Nik arraia garbitzen juno izaldi berian. Eta bueno, leheno eman dio baratzei pixkat, guain paisajismoakin jungo gea, jendek bere baratzako, etxakit, herriko rotondak edo txukundu nahi dituenian, nola kudia zeitu zuen. Bueno, guk dauzkau bi paisajista, eta orduan, norbaitek lorategi bat egin nahi badu, edo lako zeo zer, beti beraiek juten dira ikustea zelekudan, eta horren arabera proposamenak egiten dituzte, diseinu mota bat. Lehen lorategik normalian beste modu batean iten zian, ez? Lorea jartzen juten zinean, gehiagi pentsatu gabe eta listo. Polita gelditzeko eta bar, ez da? Hori, baina, orain ja gauzei buelta gehiago ematen dizkiogu, eta... Zer da gehien aldatu dana osertan, fijatzea jendia gehien osena, izateu gehien? Pertsona desberdina daude, batzuk nahi hau dute polita izatea, eta hortako landare desberdina jartzia, bai lorek, bai arbustok, arbolak, eta beste batzuk igualdia praktikoak, behar bada etzaile gustatzen horren beste, lorategia zaintzia, eta orduan zaintza gutxiko landare jartzen nahi hau. Jende gehiago jutea guain horren bila igual, ez da? Edo danetik antopatzen dezu, danetik handao. Bai, denetik dago, nik ustez. Eta jendea gustatzeko bere lorategia jangarria izatia, o bakarrik, ez da, igual ez dakit, o zandeun bezala, o belarru zaintzuak, edo frutalen bat, beti aprobetxatzeko zerbait bertatik, ez da? Bai, gerozta gehiago jendeak baratzare jartzen du, eta guke bultzatzen deguna da baitare, hori, lehen igual adibidez, frutarbola jartzen zian, da igual dena jartzen zen ikun, terrena handi bat zen eukan dena sagarra honduak, ez? Bai. Baina saiatzea, sagar bat, udare bat, gauza asko jarri daitezke. Desberdina, jolastu pixkat, ez da? Claro, bestela etxian zer egingo duzu 10 sagarrondok ematen dizun sagarrekin, ez? Gio gehiagikio, iraga sagarra prestatu bihar, ez da? Bai, oida, eta bizilagun guztio paritzen, holako gauzak. Vale. Eta adibidez, jendia, holako adibidez, asko desberdina izango are bai, ez dakit, udaletxiantzako iten badezue, edo pertsonala balin badia, asko aldatzen diare bai? Bai, noski, azkenian pertsonalak dianak beste diseinu mota bat izaten dute, eta udaletxetako eta egiten dugunean, gehiago izaten dira biribilgunek, lorategik, jendean pasaeran gelditzen dian guniak, orduan beste era batea pentsatu behar dialeko. Eta hola adibidez, herritan jartzen dianean biribilgunetan, eta holako parketan, intxaurrondok eta hola zebez diagartzen, herritarrak gero intxaurra jasotzeko, nik ez dakit, urra jarrita, gero urra jaso, adibidez, zautzen badago, abendaino aldeak ajutia urritxa mordoa, eta sasoian ikustea hor jendia bere poltsa betetzen, ez dakit, ne ustez hori aberazgarria dare bai, ez da? Bai, aberazgarria da, gertatzen dana batzutan, gero eta gehiago behiratzen zaio, gero baitare horrek eman dezaken lana garbitasun aldetik. Morerak eta ikusten dian, ian da gehu utzea udakenen dana beltza lurra eta, Azkenean udaletxeke pentsatu guk diseinu egiten dugunean, pentsatzen duguna da diseinu hori errexi izatea kudeatzeko. Adibidez, lehen asko erabiltzen zian seto txiki horiek, arbustokin iten zian setoak luziak eta horrela, eta, klaro, horiek mozten, lan asko... Hori moztea lan asko suposatzen du. Orduan, orain, beste... Euskan minimalista hoi izan behar da, ez da? Praktikoa, bai. Bizita honetan, praktikoa izan behar da, horrek daneako laguntza ego azkenian, ez da? Bai. Vale, bikain. Bueno, eta zein izan da lanen batola esan dezuena, jode, harra indego, harra parke hau sortu gendun, eta guain handi pasatze gehan nian, jode, badanak
Bai. Ez dakit, arro gaude Bai, parke hortaz. Bai, edo... Bueno, azpeitin bertan, Izarraizpe parkea inginon. Bai. Eta, bueno, da parke bat gaina, pixkat guk egiten ditun gauza gehienak batzen dituna edo. Daukau jolas parke natural bat, baratze parke bat badago, bertan herriko erabiltzaileek baratzatxo bat eukitzen dute beraiek lantzeko. Eta gero daukagu parke handi bat, bere putzua eta guzti, putzu naturala, eta horrela hankak bustitzeko eta leku oso poli bat. Zeko aproposa, ona. Jendeak adibidez gehiago eskatzen dare bai gaur egun olako lekutan putzu naturalak eukitzia, pixkat, nik uste lehen esan dugun bezala, danentzako hobeto izango ez da, bai animalitxoentzako, bitxitoentzako, landarentzako, pixkat hor natura sortu ez da. Bai, guk horretaz aparte gaina igerileku naturalak egiten ditugu, eta, azkenean igerileku naturalen ezaugarritako bat da, animaliak eta gertu datzen dira. Guk loranda badaukagu eta bertan adibidez daukagu horrelako putzu bat, eta askotan egoten dira sorgin horratzak, eta oso polita da bertan sortzen den fauna edo ikustia. Eta fauna horrek, adibidez, zuek fauna hori guztitatikan badao gauza jartitu zuen adibidez, ekiteko gauza, igual, orkatza, ez deuna orkatza honea, sartzia, aztikan, kistos treskantza ingoigu, edo basurde basartzen, basaigu, ez dakit, edo katuak ez zaigu komeni hemen ibiltzia aurratatzea, edo... Bueno, han badaude, adibidez, katuak eta usiatzeko, eta olako landariak, gero ez da, orkatzantzako... Nahiko, behitu, esan dugu, hiru haukin nahiko izango, bai. Hiru hau eseguain txikitu, lauki txikitanin, eta gero salteatzeko erabeliko ditu, bale? Zula zai, hauek ondo etorriko zeixiteta, Eskerrik asko. Bai, esan dezu, ez da, katuak eta bildurtzeko eta adibidez egartzia. Lehen beti izan dia, ez dakit, nola da... Espantapájaros esateana, ez da? Osea... Bueno, baina espantapájaros nik ezagitzen bateraino funtzionatzen duen, ze... Aurrengo unian igual, ez da? Nik askotan ikusi izan dut, txorimaluan gainean txori bajarrita, osea, que hori ez dakit. Bai, ez da, txorimaluan da gainean, Lasai. Vale, eta orduan, zer jatzen dezu adibidez orkatzak sartzeko edo... Zuk ebitatu nahi badezu animalia bat sartzea, jarri dezakezu pintxoa ditun seto bat, edo betire molestatuko diona, edo... Bede burnizko pintxo jarri, seto pintxo duna, natura, ona. Hau pixka gehiago falta zaio, pixka gorra dago handikan. Bueno, eta geho, jolas parketan, bai geho gehiago kontuan hartzea, umek eta gertu ibiltzen diala, ikutzen ibiltzen diala, ez dakit, bai kolore atletikan, bai goxagarri izatia, ez da? Oida. Bai, lehen igual, adibidez, kolore atletik eta izatezan, umeai, kolore bizik eta horrela jartzia, baina, ikusi dugu, umeak azken finean bizitasuna berai daukate, orduan batzutan lasaitziare komenzake. Baetan berde jarrita, apalago lasaioteko umeak, ez da? Oida, orduan, kolore apalekin lan egiten dugu, egurrakin, eta, saiatzen gehana da, umeak, jolasa ez izaten horren bideratua, ez? Jolas parketan, orain arte egiten dienetan askotan, izaten da, umeak kolumpio batean, edo badakiz zer egin behar duen, eta listo, baina guk egiten ditugun hauetan, saiatzen geha, umeak irudimena landu dezala, ez? Mendira joten dianean eta makila batekin jolasten hasten dianean bezala, horrela. Emateu, umeak askotan ez du gauza gehiagi bihar jolasteko, irudim hori lantzeko, eta askotan gu pentsatzen dugu eman berdiola ez dakiz, eta behaiek bi makilekin azten dia jolasten. Normalien hola pasatzen da, eta... Eta gero izaten diare bai landare batzuk igual ikutu behar dianako, landare pakian utzi behar dia, o nola esaindu behar dia landarek. Berek lekun daude, gurekin daude, baino... ikutu daitezke... Igual asuna asko garri behar da umek ez urbiltziko gehiagi, edo... Aurparketan gun landare jartzen ditugu, baina egia da, aurparketan jartzen ditugu landare gogorrak izan behar duzela. Bestela jartzen badituzu landare... Neiko txikik eta ez gogorrak, umek segitxun buskatzen dituzte. Zeintzuk izango zian gogorrak dianak eta zeintzuk ezain gogorrak adibidez? Hombre, loreak eta jartzen badituzu, normalian horiek segitxun buskatzen dira, urteko loreak eta horrela.
Baina, bueno, pixkat, zuaiskak eta jartzen baituzu, betire pixka gogorragoak izaten dira, eta horiek hobeto eusten dira. Hobeto juten dira. Vale, eta adibidez, landatzeko sasoian, ni badakite, bueno, esaten du normalen masetan da honian ja nahi deunian aldeula trasplantatu, ez da nola zen. Vale, eta hori adibidez, ala da, edo normalian sasoi batzuk hobiak izaten dira bestia baino, ez da? Sasoia baino gehiago, bueno, adibidez zuaitzak eta normalian aldatu behar dira negun. Bai. Otzaia, martxuan, ez da? Bai. Loratzen hasi aurretik. Bai, hori da. Baina gero aparte hori, adibidez, landarekin kontutan eduki behar dugu, trasplantatu nahi dugunean beti landare aldan eta lur gehienarekin aldatu behar ditugula. Hau da, aldatzen degunean lur asko galtzen badu, zailago trasplantatuko da. Vale. Eta... Nola galtzen badu, beak daraman lurra hori ez da jo aldatu behar. Bai, bueno, mazetatik egiten badu erresagoa da, baina adibidez lorategi batean leku batetik bestera aldatu nahi badu. Bai, sustraiak biztan dazkaten nien eta saltzeituen nien. Hori. Eta normalean trasplantea hobeto aguantatzen dute landare txikiek. Beti pentsatzen dugu igual alrebez. Claro, indartxuo da, ondillo da, baina hori gehiago itu da bere lekuan, ez da? Bai, hori da, aitona bat bere lekuti moitzia bezala, ez da? Olako zeuzer. Eta adibidez, gero, ilargi jai, ez dakit, hilbera, hilgora, eta olakotan bai, egon behar geha behira. Bueno, Lehenoko zarra gala esateko bintzat ez da? Nik sinisten dut horrek eragina daukala, baina gertatzen zaiguna askotan, baratzian eragin nik uste dut asko daukala, baina denbora behar dezula horri kaso egiteko, egutegiak izaten dizu... Ostegun arratzaldea libreakat, ostegun arratzaldea egon behar nezitea, ez da? Alde egunean, askotan, eta orduan guk esaten duguna da, lehenengo begiratu hartzaiona da, aber lurra ondo dagoen, guzti hori, eta hori ondo badago, eta ilargiak esaten badu egun hortan, baina proposena, ez da? Hori primeran, baina, bueno, beti ezin da. Beti ezin da. Oso ondo. Bueno, hemen txe, aigea, baitu nire batzu jau, honi batzu ja. Urdai azpiko hau birrintzen nahi naiz, bueno, txikitzen lauki txikitan iten, eta ingo dugu gero baratzuri horrekin. Eta urdai azpiko honekin, hemen txakaun kardua salteatu. Arra jare bai, garbila dakau, initan pasa, eta tempurare bai pixka fermentatu zaigu, eta ditu ze testura dakan, Hau ez du egon behar, ez oso likidua, ez oso potolua, erdibiden. Eta bueno, bagoaz txirritxa, eta hau ikusi zuze kolore hartzen zaigun, Koloria eta usaila dago hemen eharra, guantxe, eharra. Pixka gehiago mango dio guandik gainera kolori eharra hartzeko. Guain ningo deuna da, zua jetxi pixkat ez erretzeko, eta juteko lasai. Bueno, hemen ikusi zuen bezala, tipula dakat, eharra kolori hartu duna, botako jot, ez negaina pixkat, gero ingo dugu birrindu, eta botako jot gurina pixkat loitzeko, bale? Bitartian. Zukaitzi behar, lagundu behar diazu, maionesakin, bale? Orduan, ingozuna da, ostodanak atea, eta berta bota, bale? Gero, arrautza, bai, enborra gabe, bale? Ostua bakarrikan. Gero, arrautza kasu, da kasu ospina, ospina nordez erabiliko du limoia, eta gatza pixkate bai, bale? Bale, baina ez zen bota garret. Zu jungaldetzen aurrena baixe bota, eta gero botako zu arrautza bat, eta bikoitza olioana. Vale? Arrautzan bikoitza olioa. Hoi da. Bueno, Aitziber, eta biribilgunea, eta kain fama txar hori beza, nik ez izango zautzeko oso txukun daude, txalupakin eta bestiakin, eta baina, bueno, batzutan falta zaiogu zerbait, eta beste herri batzuten, eta, bueno, herritik herrira erdibiden daudenak, ja, zesanik ez. Hoi ez zesanik ez. Kontau pixka zein gozen unzuk biribilgune horietan. Bueno, lehenengo esango nizueke, azpitiko biribilgune behiratzeko. Ikusita ikasi, no? Oida, lehenengo ikasi. Eta, gu saiatzen geha biribilgunetan, baita, importantia da, volumen desberdinak eman, kolore desberdinak, saiatzen geha baita, arbusto jartzen baditugu ere, gero jartzen urte kolore batzuk ere bai, pixka bat, nasketa pixkate egiten dugu. Vale, azkenian aberazgarrina da nasketak, ez da? Bai. Pixkat, begira errez, eta zuzen ezula volumen desberdinak, eta... Vale. Eta adibidez, biribilgune horiek, nahiko lurra eukitze beha aspirak, batzu, zautzekoak ondarra eukiko beha aspirak, baina ez dakik igual beste batzuk arrilla daka, odanak ez dira berdinak izango, ez da? Ez danak ez dira berdinak izango, baina, hor jartzen ditugun landarek atzeko adina normalean edukitzen dute, hori ez da arazo izaten. Gehiago izaten da, lehen esan dezun bezala, diseinu arazoa, edo... Vale. Pentsatzen dugula bi landare jarri eta nahikoa dela, eta... Eta
beti txukundu inberda, ez da? Bai. Vale, eta gero esate buena, bueno, nahi Inigo Seguro lak esan zinean asko, eta bate baino gehiago azkenia esate, hemen belar txarrak ateatzen nahi diamen, esate belar txarrik ez daudela, igual dala belarra ez da hon lekuan daola, baina txarrak ez diala. Zuentzako badaude batzu belar txarra diala. Igual invasiboak eta hola dianak, ez da? Bai, a ber, teorian ez da, belar txarri bakoitza bere funtzioa dauka, baina noski, zuk lorategi bat iten dezunean, eta guk Inigo Segurolakin ere lan egin izan dugu. Ba, bueno, belar txarrak kendu behar dituzu, bestela hori gelditu zaizu, baso bat bezala. Orduan, bueno, eman behar dituzu garrantzia, lore politxo horri, jarri dezun horri, bestela beste agartzen dizu gain, eta... zapalduko dizu, eta gaina beste garnasik ez du hartuko, eta bertan gatuko, ez da? Oida. Vale, hor bat daude batzen bat esatezuna, hau honekin ez da ondo ematen, hau honekin komeni zaio, bai, landarek, behaien artian. Baina baratzan, esaten duzu? Bai, baratzan, edo biribilgunetan, edo... Baratzan adibidez, askotan garrantzia asko ematen zaio horri, liburuk eta guztia dut esaten dizuna hau honen onduan ez, hau honen... Baina nik inoiz ez ikusi inorren onduan ez da nik ondo ematen. Eta ikusten detena da, baratzetan askotan, jende azten dela gauzoiekin, agobiatu egiten da, porque azten da taula begiratzen da, esaten dira, hau honen onduan ez, baina honenian bai, eta horren onduan ez. Eta leku txikia limbagazu ezin dezu ezerrein, ez da? Ezin dezu ezer jarri. Orduan, horri ez nioke horren beste garrantzia emango. Itxura atletik hori ja gehiago, baina, bueno. Baina adibidez, bai, oso garrantzia handia ematio gaur egun eta gehien bat ekologiko nibiltzen dian ere bai, urteroko aldaketak, oza, nola esatea, rotazioak, ez da? Bai, rotazioak, hori bai dela importantia. Hori fundamentalak izaten dira, ez da? Bai. Zuk adibidez pentsatu, tomatia dela landare bat jatuna, ez? Ongarri asko behar duna. Eta lehen aipatu den baratxuria, ez. Orduan, zuk beti jarreko bazinu, tomatia leku batian eta baratxuria bestian, terren hontan, elikagai falta dukiko zinuk, eta hemen asko, ez? Orduan, komeni dana da, urtero tomatia ez jartzea leku berdina eta baratxuria leku berdinean, urten hemen baldin badauto tomatia, urren gurtian. Urren hemen, eta urren gurtian. Zateko lau zikloko guneak izaten diala gobenak, ez da nik historias abokadozen asko erakusten dieta horri biltzeke. Gertatzen dena betikoa, teoria oso horrexi izaten da, eta gero praktikan jarri bihar dia gauzak. Praktika ez da hain errexa, praktika ez da hain matematikoa, baratza gaina ez da bate matematikoa, urteek, segun ze urteetan batzutan balio dut abestetan ez, ez da? Eta barazki batzu ziklo luzegoa aukate, edo zuri barazki batzu gehiago gustatzen ezkitzu beste batzu baino. Eta orduan, bueno, guk esaten diegu, normalian hori, nekazari batek hori oso kontutan eduki behar du. Baina baratze txiki bat daukanak, etxeako, ez hainbeste igual, ez da? Eduki behar duzu kontutan lekuz aldatzia, baina ez erotu. Ez erotu, egia da, bestela utziten deuitia, eta gero niarren izo, esan dena, ez da? Bai, hori da. Bai. Bueno, eta lehen hori bai aipatu ezu arazketan historia, ez da? Oso garrantzitsua iruditu zaitela, baina gu baserri dakaula, eta borda txikia tontikan bai, eta ondo etortzea, ez da? Osea, nola kudeatzen dezu hori? Hori da, bertako landare batzukin egiten dugun sistema bat da, harriekin eta landarekin funtzionatzen du. Harri bereziak berria, edo... Ez, tamainu desberdinetako arriska, filtro moduan egiteko. Bai. Orduan, gure etxeko, komuneko edo arraskako ura bertara juten da, eta bai harriek, bai landare horiek, eta bai landaren sustraitan dauden bakterioen eraginez, ur hori garbitu egiten da. Eta horrek lortzen duna da sistema oso erraz baten bidez, ur hori gero, ibaira edo lasai botatzea. Lasai eta garbi botatzeko, ez da? Hori da, bai, araudi guztiak betez, eta... Eta adibidez, nire galderatsua da, hori... Ezin da herri aldean implantatu, ez da? Gehien bada, bordetako eta baserretako. Bueno, bordak edo auzuak. Auzotak ere bai, jarri izan dugu. Nolako hundia jarri izan dezu olakotan? Osea, igual lehen eraikuntza baten 10 bizilagun bizirenentzako ere bai balio du? Horiek gehiago erabiltzen dira leku aislatuetarako. Hiri batean azkenean etxe guzti daude konektatuta depurazio sistemara. Eta arazo egoten da leku aislatuekin. Adibidez, Xoxoteko albergian edo, baitare jarri ginen sistema hori. Bertako urak... Txukun eta garbi, juteko bere lekura. Bai. Eta Azpeitiko auzo batian ere baita. Ere bai jarri izan dezu. Bai. Eta horiek orduan, nintzen duten albergorentzako zeo, olako zondiak inbiar dituzue, nolako zulo puskak inbiar dituzue? Ez, alberge hortako indako izango litzake, adibidez mai honen, edo olako bikoitza. Bikoitza, bai. Vale.
Ona. Eta hori gero eta gehiagoa dijoa, orduan, emateunez, edo... Bai, pentsatu behar dugu, azkenean gerozta araudi zorrotzagoa daudela, eta lehen, leku batzutan etzan beharrezko urak araztea, baina denborarekin beharrezko izango da, orduan beste sistema batzuk pentsatzen hasi beharra dago, orduan... Eta danaktzako hobeto izateko, bai, ezta? Bai, hori da. Ze ona. Bueno, eta adibidez, jendeak ur horiean izan du, edo nola gelditzea ur hori hortik pasatak? Ez da edateko ura. Ez da edangarria, ez da? Ez da edangarria. Baretzan botatzeko balioko zuen? Bai, eta adibidez guk, gure dendako urak modu horretan arazten ditugu, eta gero ur hori putzu batian almazenatzen dugu, eta bertako landareak ureztatzeko erabiltzen dugu. Vale. Igual ur normala, baina klorokin da dagoen ura, baina sustantzio bia, eta gana egigo igual, ez da? Landarentzako kloroa ez da bere zona. Ez da ona bat ere, ez da? Horrek hiliteitu gauzak azkenian, ez da? Bai, hori da. Bueno, ni usten betu guen ingo deuna da itxaldu, gero jarraituko dugu iten, baina ja, bosto hauekin ingo deuna da platertxo bat prestatu, betu ze itxura, Bai, oso nada dauka. Earra, zatu harra ja. Earra, hau ingo detuena da itxali, platertxo bat platera eratuko deu, ziatik gaur egun dator eta denboa gabe gelitzen egia. Hoize musgatu zaizu? Bueno, nik uste itxura daukala. Ezin hobe, ingo deuna da platertxo bat hartu, adibidez, hause bea, eta ingo deuna da, platera eratu. Azteko tamein. Ingo deuna da. Aholako xe bat hartu, eta esan deun bezala, ardito batzuk hemen lagungarri. Haure, hola xere, arrautza perkitu bat egin, Earra. Hemen txegarriko jo. Bale, azteko tamein, hoxe jarraitzeko, hemen, arraia horrela xe. Bale, Zitxura, zek gogo bokau bazartzeko horrei, Bai, orain jordu. Eta bain ingo deuna da, bigoiara hartu, tipulau, bildurri gabe, botako jo, oso goxo da holako. Horrelaxe, jarriko dugu, behitu hau, hemen. Ba, igual hemen bai, lagungarri bezala horrelaxe. Nahi dunak, sartzeko gogo, tipulan arraia, edo nahi dunak, ondun jarriko jo bai, behitu hau. Hemen jarriko dugu horrela. Hemen beste puntutxo bat. Holaxe, lagako dugu. Eta hau bukatuta dakau, eta lagunak badakizue, baratzan duda balin bazkazue, etxeko balkoian zehozen nahi bazuen, edo zerbait txukundu berdiakin zerikusia gana, azpeitia gun, antxe daude kimu bateko talde guztia, zuen zai. Hemen txedakazue, gaurko platera, eta hori ongo guantxe gure zai. Guantxe jango dugu. Bueno, lagunak, ondo pasa, eta bihar arte. Aio,